Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzia saioaren 3. sasoiko 30. atalera ja. Naiz irratean entzun gaitzakezue astearte eta larunbat gauetan, gauerdian, eta gainera ostegunero zuzenean Gamerauntziko Twitch kanalian izaten ga, eta gero txapa irratean 8 aurrera. Bueno, Gamerauntzia komunitatearen berri izateko modurik onena zein da, Telegram kanalean sartu, Gamerauntzia Telegram aplikazioan sartu, bai, iOSen naiz Androiden, eta bilatu Gamerauntzia izeneko kanala, eta animatu, sartu eta gurekin ibili. Gero baita, Discordeko kanala eta hortik badare, baina batez be Telegramen izango ga entzunga eta zuekin interaktuatzeko aukera izango dugu, bai guk eta beste ekide guztiak. Orduan, hau esan da, nerekin dago Lander Unzueta, hau patxaldeon. Hau, paratxaldeon. Igual, komete behar da, ez da askotan erakusten dugu gure webguni, zuzenekoatan, baina gure webgunia zinen blog komunitario bat dela, nabarmentzekoa da, horre donok parte hartu aldabela, donok aldeu idatzi, bideojokuri buruz, edo zenkai, nahi da bena, beti euskera izan da, klaro. Baina horregatik, beti gabizamen Telegram da Discord, baina astu barik, gure webguni, hori begarrantzitsu dela guretzat. Bai, nik uste dut, webgunia dela eskaparate bikain bat, igual eskaera hori egiteko, ero gurekin kontaktuan jartzeko, bai izango esan Telegrama igual egokiagoa, baina egia da, gure eskaparatea, artikulu guztia publikatzen den lekua, bideo guztiak, danena zintzilik, gure baliabide danak, euskeratutako jokuak eta danak, webgunean darela, oso webgune, ez dakit, delikatua, ero baliabidez betetako webgune bat daukagu, kiston informazio pilo batekin, berritasunekin, analiziekin, danekin, eta merezi dau benetan ikustea, Gu oso arro gare, webguneakin, eta arrazoi daukazu Lander. Batez be, azken aldizen, gero eta jente gehiago animetan, blogien idazten eta holan, orduan, lortu albadan ondino jente gehiago berakartzie, itxela. Hor dago gonbidapena, nahi baldin badozue, zer esanik ez, gustoko jokoren bat, ero sistemaren bat, edo zerbaitik buruz entzutea nahi izan baldin badozue, irakurtzea, zue daukez aukera idazteko, baita, Eta zuek komunikatzeko bestiei. Eta, komentatu behar da baita, gaur Gari Larrañaga, hola gurekin, teknikari lanetan, eskerrik asko, eta, ez dakite, zerbait gehiago komentatu nahi duzun webguneari buruz, edo... Igual, bai aipatzeko, webguniz aparte, baina itxi dugu apurretora alboratute Marion filmi, Eurrekoatan, batalerraketan josa ipatu duguz, ez da? Ez da gitzikusi bada esozuk, tamien? Bai, ikusitzen nago. Bai, da? Ze iritsi do? Ondo, entretenigarria. Gustau jatan. Bai. Nire bai, espero nabana baino gehiago. Gehiago, nire gehiago esan banindoian pizka jaipakin. Azkenengo bisonikak ikusitza, eta, egiz esan gustau jaten, baita beste sonikak eta estiloko zerbait espero neban, eta egiz esan, estiloko zerbait. Oso filmonak dien, ere ustez, animaziokoak izateko, eta esaten duguna, gaur egun bideojoko batetik espero dozunakin, oso posik irten ginean. Gu bardin, bertan momentuen, azken fineen badakizu ze mototako filmi izango dan, Illumination honek estudizak azkenien gurun bibiena favorito, eta honetan eketzen duz, badakizu zelako humorikiko daben, eta hori jarraitzu ditzen dugu, Marion filmi honek. Baina aldi berin, horren beste keinuaz eta Marion historizeri, bidejokun historizeri erokorrian, nik oso ondo pasenean ikusten, musiki bat, hor, zemat abesti sartzen da bezen, gelditzu barik hor, denbora guzti zen. Dana denbora guztiak referentziak. Hori da. Txukuna dago, eta, hori entretenigarria egiten da. Egia da ez talak joi bat, ez burua apurtzen dutzuna orkiston giroekin eta hori, da benetan, hasierate bukarara historio borobil bat, pim, eta txukuna. Ni pentsaten nagoen besterik espero historia alderik, azkenean Maria da, noiz RPG-ren baten edo ez dakizertan, purret historizo sakona eukideu, baina berez Mario jokuek hori dire ez teki besterik, orduen, espero zanetik onena. Bai, nik baitzez egoneke. Da, ia bigarren bat ikusteko aukeri dukogun, segurenik baietz. Nik uste baietz, arrakasta izan dago. Bai, janera hori. Edo ia Nintendoko beste, frankizi batzetan edo, oinarritutako filmiek. Jungo gara ikusten. Nik uste baietz, Nintendo nahiko posik eratuko zala honegaz, kritika txarra jaso dauzen arren,
arrakasti eukidu zu dinosu moduen, eta posik geratuko ziren, segurenik. Horren ibilko gara. Bueno, kritika txarrak orokorrian, zure ustez? Prentsa aldetik, kritiko aldetik, nik uste baietz, gero salien aldetik, bai egon da apurbete iritsi positibo hau, orokorrien. Baina lehenengo iritsi horrek, bai, egurre motetzien, ze beste, ez dakitz, ezkenin bideo joku mundutik kanpo gotezan jentiek edo, beste oso zer esperoko ban, edo ez dakitz oso ondo. Bai, Zer espero ban. Ja, Eta bai, hasik eran egurre montzien. Ba, nik uste dut hori, Rotten Tomatoes, IMDb, Film Affinity, egia da, hartu behar beti kontuz, horko emaitzak. Baina, bueno, saspitxo bat moten dutze, eta orokorrean horrek esaten nahi dau, nire ustez, ba, hori, ez dala gauza bat, burua puesto dutuna igual, baina gauza desente bat, eta hor badakigu, badagola jende bat, igual ez dala emozionauko referentziekin Mbappez, ez dala kontrolatzen, eta egia da, badala pixka omenaldi bat, bideojoko guztiei, Marioen bideojoko guztiei, pertsonaiei, crossover pilo bat, juntatzen die, karretako joko pilo bateko pertsonaiak, Donkey Kong eta dana. Hori da, eta itzen da dana nahaztu, eta jendea hori gustatzen jako, ezagutzen da benai, geixau. Zenbata geixau ezagutu, geixau guztako gatu. Eta, karo, gongo da jende piloa joan dana, ikustera, igual minionak ikustera joan zan bezala, eta igual ez da zentzu hortan iguala, ez? Zan duten bezala, argumenta aldetik ez da zehose sineste zina, baina hori, ezagutzen baldin badozu produktua, eta gustatzen baldin bajatu, seguramente, eukiko dozu oso orduta erdi agradable bat, ez? Gainera da, laburre da titadoa, kriston erritmoa deko, orduen, ez batzuen guztetan harin ikusteko da, ez da, arrazan handirik. Igual egia da hori, ez? Azken aldian garela oitxutaia oso pelikula topetara, oso potente datoz, ez dakit hori da nire asalpena, ez? Pelikula emoten dutze, bendala 10 urte, eta igual da honen zariko bat. Nire ustez, maila asko igotzen da bil. Ia holan jarraitzen da, nik espero da, baietz, bintzet. A ver. Bigarren batzuk esaten dozu mesala badagon, eta zela doien. Hori da. Nahi baduzun, albiztegi segazaziko gara, ez? Ja, purka-purka. Nire baiti kareta eta aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Mario gaz hasi gara eta Nintendo gaz jarraituko dugu, ez? Ze, Kiotoko enpresiek 2023ko zerga urteko azken finantza txostena argitaratu dugu. Badakizu honek ze suposatzen da ben. Datuek, salmentak, apurbete danetarik errepasiko duguntxe. Eta, azken finean, bere bideojokuen zein kontsolaren salmenta datu eskaini da bez, eta lehenengoa eta garrantzitsuna da zenbat Switch saldu dizen. Guztire 125 milioi baino gehiago saldu da bez momentuz. Eta saltzen jarraitzia asmoa, ez? 2022ko apirile eta 2023ko martxo bitartien, hau da zerga urte horren barruen, 17,87 milioi Switch saldu da bez. Apurte jakiteko, alderatzeko eurreko urteko epe beragaz, euneko 22 gitxia saldu dabe. Orduan, berakada nabarmena gondamen, ordu izan da izan, ez? Switche, kristonen jarragaz ibili da, saldu, eta momentu bat heldu bierko zen, jarragatzen hasi da. Eta gainera, ez, badago segurlako zurromorrua bere ziklua maitzeak dagola, eta ziurren jende asko bez, eta berosiko horregaitik, ez? Segurenik. Gordeko dau, Switcharen urrengo generazioa erosteko. Hori zen, ikustu baietz, edo ez da beste bersinioren baten zain egongo ditzen, ez dut uste, OLED-agaz amaitxuko da bela, espero, Switchen zikloa, eta hurrengoa beste guzat izeti ez. Bere ziklo luzia izan da baita, ez? Bai, 2008ko... Gurin motza egite jau, baina ja 6 urte pasa. Hori da, 2008ko martxoan kalderatu zen, bai? Eta topera bila zikeratik, ez? Daroa horren besteko ritmoa, ja laster Nintendo DS harrapeko da bela, honek 154 milioi saldu bazen bere gara izen. Eta bersinio bat baino gehiagokin, ez? Bai, hori da, bersinio danak izango ziren, hori da. Eta gero... Baina 3DS eta danak? Ez, 3DS ja beste kontsola bat modu. Nintendo DS izango ziren DS Elite, DSi, eta ez da besteren bat badagoen. Eta gero kontsolarik salduena da PlayStation Bize, ez dago alde askorik, 155 milioi baino gehitxua saldu bazen.
Orduen, ikusko dugu, ia honek gainditzen da bezen edo ez. Aurreikuspenak, onak dire, baina ondino apurretez jaitzitzen da bez Nintendokoak, ze oraingo zerga urte honetan, 2024ko zerga urte honetan, 15 milioi gehiago saltzi aurreikusten da bez Nintendokoak. Salmenta horrek, hau da garrantzitsuena, hardware berririk kontuten hartu barik. Dino Suntaro Furukawa Nintendoko presidentiek. Ja. Orduen, ez da bezartzen Nintendo Switch Pro, Switch B, alakorik momentuz, ez da baipatu bezeitzen. Honek, salmenta honek izango ziren, Switchenak bakarrik. Ja. Eta 15 milioi Switch saltzeko onjokan tirada bat egongo dala emoten da, bez? Hori moten du. Jokuek bebier da, bez? Hori dala igual falte dana, ez? Gero aipatuko dugu zetorkizunerako momentu zerekin iragarritze. Baina, kontsolan datutez aparte, jokuenak bemonda, bez, betiko lez. Zerga urte honetako salduena, zelan ez, Pokemon izen da, Scarlet eta Violet, 22 milioi baino gehiago saldu da, bez? Joku baino gehiago. Eta gero ja atxetik, nahiko bera, ukiko gendu zen Splatoon 3, 10,67 milioi gaz, eta Nintendo Switch Sports, honek bai arretxu doztela, 9,60 milioi gaz, ez? Egize da, Wii Sportsek eta bere gara izen sekulako arrakazte eta bi hartzen eukibiela, batez be Wii Segaz saltzen zirelako, ez? Kontsoligaz batera. Bai. Baina, barri honena, uste duk askorik entzun egiz izan. Eta, ez uste, esportzen jokua diela pixkat, aitzakisa konsolida erosteko. Konsolida erosteko, bai. Eta gero da gutxien erabiltzen dozuna. Segurunik. Guk adibidez, Wii Sports eta batez be, bigarren esan uste Wii Sports Resort edo lakoren bat, nes gogoratzen jaizan agaz. Hori asko erabiltzen gendun lonjan, pila, pinponera jolazten eta... Bai, Eta arkularitza dalako, pila erabiltzen gendun. Bitxu. Ondo gotesan. Hau Switch Sports ez dut uste horren ondo dauenik, bentsa kritikak ez ziren... Switch Ring Fit, ero lako zese... Hori da. Bai, eraztun handi bat desela eta zapaldu eta olako movida. Horre nahiko salduan, batez be pandemia gara izen. Bai. Nik uste dut esan dozula, bueno, venga, hau egiteko eroseko Switch bat eta Ring Fit eta gero, jokutxo batzuk. Bai, hori badakitz bai erabiltzen da la gente. Gaur egun ja, segurunik injerra galduko ban, baina nire lagunek eta erabiltzen da Ring Fit. Nik ezagutu dotenak, erosi zeben, baina etzeben erabili. Bitxa, maiteko da, Ring Fiten datuk adibidez, guztire 15 milioi saldu deuz. Bueno, ez da gutxi. Ez da gitxi. Eta gero esan behar dutzen, zuretzat 15 milioi gehiago saltzia aurrikustia erak, ez? Switchetan. Bai. Ze suposatzen dau? Hau da, suposatzen dau Switch B hori aurten iritsiko zala, edo bentsat aguanta bingo da bela. Ze normalean... Aurten eldu nik ustot ezetz, baina iragarri igual bai. Iragartzen da benean, baina orain arte iragarri izan da benean, nahiko lasteretara izan da, ez? Nintendo kasuen bai izan da holan, orokorrien, ez da be askorik tarretan izan, igual, beste kontsola batzuten, bueno, jaro, esken hau petxetan azkeneko kontsolatan, da gero kibi izan arazoak az, ez da? Baina, bai, orokorren kontsolak ez da moten jokuk pasan da moduen, bi 3 urte harina hau iragartzen dizinik, ez? Asko jota urte beteko epe horretan iragarri eta kaleratzen dire. Orduen, klaro, kontu da noiz emongo dan iragarpen hau, ez? Eiru baten izango dan, igual gabonetara begire, auskalo. Horrekoan, Switchen adibidez nahiko ezusteko, ez? Ja, danok espero gondun kontsola barri bet, ze Wii U hil egon zan. Baina, bai, izan holan apur bet, edo zelan iragarretxe, ez? YouTubeko bidizo bategaz, eta inungo hype barik edo jartzun barik. Bai, espero dut, kontsola barrireko hau aldatzi, ez? Zeia, jentiek barritzaile bat ez dakit espero da ben, baina bai Switchen oinordeko duin bat, eta orduan hori zaintzi espero dut dintzet. Kaldiria betikoa, ez? 15 milioi kontsola gehiago salduko da bez, baina kontsola barri hipotetiko horren kasuen joku bardinek erabiliko bazen, edo ez, atxera begirako bateragarritasun hori eukiko deu, edo ez. Hori agatera handizen. Karo, joeria beste plataforma batzutan igual hori da, bentsate saltu egiten da momentuan, ez? Bentsate funtzionatzia. Gertatzen dara, Nintendo bere estrategia ez da loiala hortik, ez? Osa, binda bilela be bai, zela da, Switcherako retrokompatibilitatea bai, bere tendatik, barrutik, beran lehi da benean, ez dakit. Egiz izan behar da... daukasun joku batek funtzionatzia. Egiz izan behar da, hainoko kontsola askotan, bai mantendu da bela hori, Adibidez, Wii Zen GameCube-ko jokue funtzionetan bien, Nintendo DS-ien Game Boy-koak, ez?
orduan ez dakit Bai, zertxo. ez, igual izango da, Eta azkenean zuk erosi dituzun jokuak sartzeko aukera. Eta gero gainera, zurrumurro dagoen bezala, Switch B bat baldin bada, jode, zentzu gehiago dauka, ez? Ez da konsola berdina, baina, jode, zer justifikatzen dago diferentzia hori, ez alizatia. Nik espero, taz bakarrik jokuetan, software aldetik beho, ez da zibiltzi barri hasikratik kontsola virtual honek ataten, edo oinarrizko zaugarri batzuk ataten, ez? Espero dut, bentset, hori mantentzi, ez? Oinartien zuitxek eukidaben hori, kontsola barrizek be hasikratik edukitzi. Bai. Bestela desastre bada, beti holan ezin gara bili, oine urte batzuk, software aldetik kontsola garatzen ibilitzen diren, bai, ulertzeko esan igual, ez da salto bat egotie eta zin mantentzi gauza asko, baina gaur egun ja ez da baitzakirik. Oso no. Eta bai, igual jarraitxut apur bete kontsola barrizen basurrumurro horrekaz ez, egize da, etorkizunerako iragarritze dauzen Switcheko jokuek oso urrize dizela, dekogu The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom, datorren hastien, aste honetan estreneko dana. Etorkizun oso brillan, bai? Hori da. Gero Pikmin 4 udan estreneko dana, eta horretaz aparte, Pokemon Scarlet eta Violet eta Mario Kart 8 DLC-ek, ez, eduki gehigarrezek. Horretaz aparte, Metroid Prime 4 geratuko zan, hori ja auskalo urtengo dan, garapenin jarratzen daben, ez dakigu ezer horrena. Baina listo, horre joku edauz, eta Switchek momentuz, esteko Nintendon beste titulurik, ez? Horren ni bai pentsegu dut, kontsola barri horretarako gordetzen da bizela, komentu dugu esan bat iderrez saioan. Da, ia uda maieran negurantza ikusten dugun iragarpen hau, kontsola barrizena, gehi joku barrizek bai. Bai. Hori da. A ber, ez da git. Ikusko dugu, ja. Bai, netzate hori, inkognita hundienak, ez? Zer gertatuko dan urtea maieran, Nintendokin. Bai. Eta egiz bestik be antzeran da bizela, igual iragarpen gitxigaz, PlayStation da Xbox esan nahi dut, Pero, bai. Besteetan aldetik, ikos joku piloa. Baina Nintendo da, esanguratsuena edo nabarmenena, ez? Zesteko ez urte maiererako. Bai, gainera garbiagoa da, ez? Bere IP-ak oso, ez da, nabarmena dira. Hori da, entzutetxu dire eta falta moten dire, ez? Ez que ez dago ezer, ez Mario, ez Zelda, ez Pokemon, orduan, ikusko dugu. Bai badikugunea da indizek, ez? Horrek inoz ez dire falteko, eta oingitzi jakin dugu, urtengo igual Indie Aventura desiratunetako bat, asterneko dala. Planet of Lana deitzen da, eta maiatzoko 23 jasoko dugu Thunderful Publishing argitaletxin eskutik, ez? Hau da, puzzle eta plataforman jokutsu bet, hainbat trailer ikusi zen duguz, eta jokatzeko aukeri eduki dugu, bai, ez? Garatzaile benetan Wishful Studios deitzen da, eta da, eskuz marrastutako titulu nahiko eder bat, ez? Behin trailerak ikusitxe begizte izartzen da. Eta egiz izan, dekolako limbo moduko jokuen mekanikak, ez? Eta bidimentzinotako plataforma jokue, puzzle pile aukiko duguz, eta olako gure lagun moduko bat, ez? Animalitxu baten laguntxigaz bilko gara, aurrera atatzera puzzle honek gainditzen, ez? Nik proben eban Steam Next Fest baten, egiz izan, eta hasikeri igual jaten askorik usteu, edo oso geldoan jaten puzzle nahiko simplikaz, egize da tal estetikoa eta oso ederra dela, eta traileren oinoko gehiago ikusten da. Baina lan dabe jakineko neke jokuen aurrera ginala, mekanika gehiago sartzen doa zen, edo apurbete injartzen doa zen jokagarretasuna, ze itxuraz, pentset, oso politxe da, eta ia lortzen daben maila hori mantentzi ez jokagarretasun aldetik. Hauze Xbox kontsoletan eta PC-en estreneko da, eta, honek bizek ja pikote hau entzunde argi dau Game Pass bidez be jokatu halko dugule, ez? Hori da, bai. Ez dakit, azken aldizan hori One Last Breath edo Limbo eta Inside eta horretanak, ez? Ez dakit zela ditze gatzun, dauken... Ez da ni bestakit, ez da Walking Simulatorra, ez da argi dauen, ez? Ez da, baina, badauka, ez? Azkenean... koherentzia bat, ero dana bi estilo hortakoak. Eta egia esan, jolasteko nahiko agradabliak izan daizke, ez? Ez dakit, esatu, movimentuan, ez zara galtzen, aurrera egin behar dozu, baina aldi berean puzliak eta dare, eta ez dakit, beste gauza batzuk eskatzen dut, jokalari konkretu bat entzat oso egokia izan leike.
Bai, batez nik uste dut, edozen momentuten gordetako aukera hori moten badatxuen, ez? Ja, horregaz gehizu dinosune, jente askontzako nahiko jokuerak algarritxu da proposaizelik, ez? Bai, hortxe Planet of Lana eta maiatzako 23an, ezta? Horize da, bai. Adi egon biako dugu. Bueno, eta urtero bezala, badare joku batzuk, ez? Futboleko jokua, kiroletako jokua batez be, irtetzen dira behin eta berriz, eta kasu honetan, ez da desberdina. Formula 1ko F1 23, ekainaren 16an irtengo da, datorren astean, eta, bueno, urtero bezala, frankizia honek atal berrixa etara dago, ez? Codemasterrek, noizti dabil Codemasters F1eko jokuak egiten? Aspalditzik, urte pilloa, ja. Bai. Bai, ni goratzen naiz F1 lehenengotarikoa uste dute ibili nintzala, 4-6an, eta kriston guapoa esan, baina, karo, ordutik zela aldatu den gauzak, grafiko hiperrealista honek, eta seguramente nire naiz ibiltzen noin, baina fizikak eta be brutalak izango dira, ezta? Hori da, ez azkenien kotxe edo ibilgailu mota bakarragaz, hori asko zain ju behar da, ez da beste Gran Turismo edo Forza moduen nun hainbat ibilgailu mota desberdin jeko zuzen, eta bakotxean gidatxie edo fizikak zain ju behar zuzen, ez? Hemen bat formula dekozu, eta hori landu da fin ju, eta egiz izan, nahiko maila hona eukitzen da, salin hartien kritika nahiko politxek hartzen da, ez? Orduen bai, jarratxa egintzat, kirolonen jarratxa egintzat nahikoa proposak dire. Eta esan dut, maiatzako 16 edo ekainak 16 esan dut. Ekainak 16 da, baina datorren astien esan duzu. Vale, ekainak 16, bai, buruak indoz fufum, ekainak 16an da, datorren hilabetean, ez datorren astean, así que, saliak aguanta biako duzu pizkiak gehiago, eta iritsiko da zein fizikoki eta baita saltoki digitaletara, bai. Elektronika hartzen jokua da, eta bueno, egungo denboraldiko eserleku bakarreko ibilgailu, gidari eta zirkuitu guztiak ekarriko ditu, Las Vegaseko sari nagusia eta Katarreko, zirkuituan lehiatzen hasiko dien sari nagusia, adibidez. Honek izango die pista berrixak, ni suposatzen dut. Horitzea, bai. Eta, bueno, gero modalidade berri bat sartzen dabe, Breaking Point, ez dakit oso ondo nondi nora da bilen. Da berez, kanpaina modu bet jokalari bakarrantzako. Eta bertan, protagonista barrezea, pilotu batzuk, gidari batzuk asmatu da bez horretarako, sinematikakaz, da olako eurentzako erronkakaz, ez? Nahiko txukun, azkenien, olako zer falte jaki, lasterketan jokueri uste dut nik, gogoratze dut, ez? Gran Turismotan egoten da olako roioko zozer, baina toka iru talakoatan egote ziren olako kanpainatxuek, ez? Nahiko zain jut, eta horre falta mota den, taz. Orduan ondo alako zozer ikustia. Espero bat formulan izeti, Ez, egia da, joku batzuk uki dela kontrako bidea azkenengo urtetan. Kanpainei Bizkarra Ramon eta dana onlinera bideratu. Eta kasu honetan, bueno, nibe nahi xau dut, bentsat aukera hori ematia. Jendia gustatzen jakona bere bolara lasai jolastia. Eta azkenean kanpaina zirrara puntu bat demote. Eta zuk esan duzun bezala, Gran Turismo bat, jende askorentzat horren txistia da, behetik hasi eta poliki igotzen joatea, ez hasieratik kriston kotxea hartu eta kompetitiboan sartzea. Bai, eta online modalidade hona badeko zen beti emongo kriston bizizi joku eri ez, baina igual hasi berrizi bazaren eta hori beti izkartzea, ez kanpainatxuetik esten juteko bentset, ondo badauen tutorial ez, gida hori holan kanpaina hori horretan bihurtzen badan, ondo erunde eta igual atxetik ez, tutorial horren zantzuek edo atxetik jutia, beti izkartzen da. Hori da, eta bueno, hori bestikua bestela eukiko dugu, ez, Gran Prixa, time trialak eta offline eta baitza online jolasteko lasterketak. Hori dana izango dugu. Negoratzen naiz F1 GP-ra jolasten nebalanik. Bere garaian, ez dakit, zerein esan, baina, gogoratzen da zuzuk zarra, hori. Ez dakizin da, nibiltzen ditzen batez duen Nintendo 64ko uste dut F1 Grand Prix detzen zirela, besteri parik, bi egote ziren. Eta... Lehenagokoa. Bai, niko zarra, ostras. Bai, ez, hau laro... Nintendo 64ko gutxondo egote ziren, Begiratuko dut, esango dut. Esango dut zein zan, baina bai, zar bat. Eta bueno, oin dabiz fizika txukuntzen, gidatzeko, esperientzia, eta
hau dana dabiz egiten, bai benetako Formula 1ko gidari eta ingenierekin. Orduan, supuestamente, errealismo puntu hori, ez bakarrik grafikoki, baizik eta ja esperientzian, sartzen dabe. Eta pentsatzen da gero jende pilo bate, volantea eta gauza guztiak sartuko dabela. Ez dakitena da, VR-en ibiltzia posible izango da. Espero PC-en egon da moden bat egotik itzien, ez? Bestela ez dut Hori uste... puntazo bat izango da. Nik uste dut joku hauek, pilotajeko jokua diela egokienak hori implementatzeko. Zalantzari parik. Adibidez, Gran Turismo 6ko ingitzi jaso dugu, ez? PlayStation VR bintzako euskarri hori, eta oso ondo dago, azakeri da. Osa da, jokue osorik, baina VR. Osa, Eta komentu da justo Gran Turismo hori buruz gabizela, pelikula bat irten behar da, Gran Turismokoa. Bai, bastante potente da, tío. Bai, hori ze azkenin, ez? Benetako jokalari baten historia izetez, gero irabazi balalako txapelketaren bat Gran Turismon, eta hortik eskaini dutxiela, ez? Benetako, ez dakiz kategoritzen zen, baina benetako auto batzuk gidatzi, txapelketa baten sartzi. Eta, horren historia azken finean. Bai. Osa que, ez da holako asmakuntza raro bat, ez? Ez da itxaki bat, ez? Pelikula bat itxeko. Baizik eta, badago zerbait. Basado en hechos reales, ya. Listo, bai. Tetriseko filmin moduen, ez? Ez da espero dozune. Ez. Hori da. Igual hobeto, interesatzen jagoa, nahi ustez. Bueno, eta egongo da jokua, Grand Prix F bateko Codemasters-en jokua, egongo da PlayStation eta Xbox konsoletan, eta noski baita PC-an. Eta, Champions Edition bertsioa eskuratzen da benek, 3 egun lehenago jokatzeko aukera izango dabe, bai? Ekainak 13an. Horrerik gorrotu hartu dutxat, gero ez eta gehiago abetzen dabe, ez? Bai, eta klasismo... Bai, guztiz. Jode, arosteko, ez dakitz. Justo joku honegaz duzte paseko danik, ez? Genti gongo dala desiratzen, arostin bideote 3 egun harino jolasteko. Baina beste potolo batxukaz, bidez, uste Hogwarts Legacy-gaz pasezala osebera. Ukas fanauen. Bidez horrez, que horrible da. Bai, Hogwarts Legacy-gaz seguru pasezala, bai. Bai, nahiko kutria da, bai. Nitzako bai, entzat. Oso, Bale, azenengo alistera paseko gara. Hori da, txapelketara. Ja ipatute, behin da barrera ipatu dugu izan txapelketa gure irratsaioan. Klikasank Bilboko Rocket League txapelketa ez. Bilboko udalak eta Euskaltzali topaguniek antolatzen daben ekimena da. Eta final, 3. edizioan final handize lehiatuko da ez. Bilbon bertan, maiatzak 20 maiatzaren 20 zen, ez? Kanporoketa fasi bera, pasadan hastien jokatu zen, ez? Hainbat Bilbotar gaztei biziren bertan lehian, finalera altzeko lehia horretan. Eta 8 finalistak, Euskararen etxean jokatuko dabe maiatzeko 20 horretan, ez? Finalista honek, danak parte hartzaile danak, 10-16 urte bitarteko Bilbotarra dire. Eta, esan behar dugu, betiko lez kriston mai erakutsi da bela, dizela futbol zelezetetik egaz, euren autoakaz, guk ametsetan bakarrik ikusten dugu zen gauzak. Eta orduen, egizitzen nahiko final interesgarri izango dela moten dugu. 12etan hasiko da azken fase hau, final laurdenetatik, horregatik 8 finalista honek ez da. Eta betiko moduen, sokar jokomotan jokatuko da bez, autoak eta futbola naztetan dauzen modalidade hau. Basikoa, ez, berez. Hori da, Rocket League-en beti, hartzen dugu, hau dela dauen koza bakarra, baina benetan saskibaloize ez, hokeize, eta beste sorakeri oso potentia. Hori da, gero Mario Karten estiloko objetuekaz, eta alako modalidadea zupe bai. Edo, adibidez, estadizio batzuten apurrete aldatu ditzen da ez, bera egituri edo formie, eta orduen beste kutsu bat hartzen dabe ez, hemen ez, txapelketan besteri barik, estadizio normala dire, egituren normala dekinak, eta horretan egitzen dira, azken nien, apurbete zuzentasun hori edo maila hori mantentzeko, ez? Ze azken finien txapelketia garrantzitsua da, sarizi dauz jokuen, 150 euroko opari txartelak irabaziko dabez txapeldun eta txapeldun hordiek. Eta, bertan ikusteko aukeri egongo da Euskararen etxean, baina baita, Game Launcheren Twitch kate honetatik online jarraitzeko, ez? Satarizik egongo dire bertan, finala jarraitzen, eta hoize, animeu, ze nahiko politizeten da izan. Gainera oso ikusgai da joku bat, ez? Eta zuk esan duzuna, egiten da gauza batzuk, sineste sinaguretako, eta nahitza.
Hori da. Ez que Ja, ezingo esta sortie. Baina bai, entxeko horrekeldik da eSportsan barruen, bueno, hainbat da, osiak ez eta gehiago ez, baina ez badekusun idearik bez, beti ikusgarri zitzen den joku bet. Adibidez, League of Legends edo bazakitzalako jokuetan, ja ezagutza bat eskatzen dutxu igual benetan disfrutetako, ez? Bestela galdutu zabiztak izu zerra bilen pasetan. Hemen bai, ez da besterik, futbola da, osake. Eta, bueno, albistek izan zamaitxo horretik, bai ikarri gureko nazan, beste gai txikitzu batzuk, ez? Ze adibidez, atxo zabaldu zan sarietan, PlayStation badabilela State of Play aurkezpen bat prestetan. Ez dakitzelakoa izango dan, edo egitz izango dan, bez? Nik espero da baiet, zeia gara da beste State of Play handi bet edo PlayStation Showcase bat egoteko eta dana, ez? Bueno, normalien State of Play izaten dira aurkezpen lagurtzuek, 20 minutxu ingurukoak, igual ordu erdi, batzuk luzetxu hauek. Eta gero goten dira handi-handizek, ja, dizela eiruko aurkezpenak izatilez ez, da honi PlayStation Showcase ditzen dire. Ezan izango harritzekoa, ze, bueno, hilebete falte da ez eirurako. Orduan ondo, gozan PlayStationen buelta hori ikusti, eta ze joku iragarritzidekien ikusteko aukiri izango zan, ez? Zaipatu egon bodun, Nintendo nantxeran dabiz, urte amaierarako eta urrengo urtitarako ez tekiolan gauza potenterik. Orduan ja bada garaize ritmo hartzeko. Ia, zer da ikusten dugunen? Bai. Zurrumurruak eta, bueno, badakizu. Ez da izan, insiderren baten kontua izan da, edo oroko? Gena oso urundik urten dan, eta igual ez da egiz izango, ez? Logiki badeko, zentsure badeko, eta espero eta egiz izeti, Ze, jode, ez dakit, igual badakigu PlayStation dabil lehitzen hainbat multijokalari joku, horrek, bueno, ez dire justo nire ekartzeztienak, baina ja hainbat temporadaroie, horre Horizonena dakigu, da bizila zerritzen multijokalari segaz, The Last of Usen multijokalari joku atarrako da bai, gero beste IP bat edo bideki ez, zerbitzu moduko jokuenak, horredanak eragutzi mierda bezia, edo ez dakitz badagara ez, eta gero aparte bauko da bezenak, ez dakitz God of War roinoko harintxu gabiz, baina igual DLC-ren bat edo beste, Ghost of Tsushima be suposatziot jarraitzu nahiko da bela, bigarren jokuren bategaz edo, Death Stranding bi behia iragarritze dau, baina oso gitxe ikusi dugu. Orduan, gauzatxo badeki ez, baina erakusteko tarte babierda da, Ja, bai. A ber, ez dakit, itxoen puskat eta abese ikusten dugun, ez? Bai, normalin alako aurkezpenak, eske egun batzuk harina iragartzen da bez, osake badan ekain hor erditzi gontino falte dire astetxu batzuk iragarpena ikusteko. Eta ia lortzen da ben edo eitzen da ben, bentzet. Bai, ze bestela lehen komentatu dozuna, ez? 2023ko potentian aia ikusi dugu. Agian. Pero ontsi ikusten gabiz. Bai, eta penizien gozan, ez? Urta maierarako segoti ezer. Oso potente hasi da, baina, karo, ze. Bai, gabonetako kampainarako eukin bierra da, zingerra portxu bet, edo, eske eso zer egon bierra derrigor, ondin ez dugun ezagutzen. Bai, hola. Eta baitzeko, bai, ekarriko ureko nagoen jokutxu bet, ja, bueno, bi joku dire izetez, oinain bat urte kaleratu zirenak, baina astion ezagutu dodaz, Fear and Hunger deitzen da frankizia hau, ez dakit ezagutzen badozun, Damian? Ez vale, ezagutzen. Dire joku oso gogorrak, violentzize, gore piloa, uste garatzei bakarrak sortu niko dizela RPG Maker 3 nira bilitze. Da nik uste dute berez ikusitxo memeren bat, bigarren joku egaz, edo bertako mustroren bat edo beste. Baina, bueno, oin astion Super iPad Wolf detzen dan youtuber batek, indebolako analizi edo, bidizetxu eta holantxe ezagutu dodaz. Eta, bueno, ekarri gure izeot, ez da tarantxako joku esanten moduen violentzi piloadeko, eta ganera mekanikak ez dire errezenak edo, bueno, disfrutetako aproposenak, ze da alako, RPG Makeraz dauen JRPG bat da berez, nun lehenengo jokuen, Fear and Hunger baten, sartu birko gara ziega baten, Fear and Hungerren ez da, bilurren eta gozien ziegan sartu birko gara, bertan galdudan kapitain baten, soldadu baten bile ez, eta ja hor, zorakeri pila ikusko dugu, ze mundu eraldatzen jungo da, alako, apur bete, horrore edo bilur Lovecraftianoak, jainkoak hor, ez da, apur bete dimentsio edo abstraktuen sartuko gara, ez?
Guzapila deki, ez? Eta askorak arri dozte, kontu da, dekola olako roguelike elementu piloa, zu hiltze zara da partidie azikeratik hasi behar dozu, baina dauz horren beste guzadezko topetako, eta zagutzeko eta lori horren sakona deko horren landue, zoratu iztela hau dana pertsona batek einiko ezetia, eta ja, Steamera sartu eta ikusten duzuz kriston balorazio deko zela, hau pezerako bakarriko deko espan hauen, ez dut uste, holan borrolan beste kontsolatan argitaratxerik. Eta zenbatean saltzen da honek? Nahiko merketzu dagoela usteot, lehenengo bat, ez be, lehenengo bat jadeko 5 bat urteok espan habia. De hecho, es que pilatzen duzu, eta nire betete jata agartzen. Osa, Googleetik tope biot, Steameko... Pero para que eso, Steamek itzen da bela, askotan filtro bat, eta... Bai. Oso ondo... Txeganera honi esantena, nahiko elementu gogorra dekoz, adibidez, areirio pilo bategaz da genitalak ikusteak ez, dalako gozak, orduan, oinartien streame eitzeko edo YouTube bidez bideoak eskantzeko barazok egon dire, zentzuren bierzan, edo adibidez, modak kaleratu izan dauz gentiek balako gauzek zentzuretako edo estaltzeko. Orduan, berez, sartu neskero, abitxo, hemen Steamen agartziat, ez? This game is marked as adult only, eta ikusten da bilela, ze orrialde honetara sartu nazelako, ez? Bueno, gari, gelditzen gona, zeta tamian hor galdute geratu da. Igual nire kontu da. Bitxo. Listo. Entzuten ebizara, Damian? Ez, erorin jat. Vale, Baina, bueno, izan die, justo galdetu tenian esan dut, eta Steamen, ez da goiela oso ondo filtroan kontua. Vale. Hortik jarraitxeo eta listo. Bai, Steamen filtroana, bitxo, ez da oso ondo, untxe sartu naz, da bertan horri aldien jartzen dugu, ez? This game is marked as adult only, eta bakarrik ikusten da biela horri alde hau, bilatu intelako aparte da lako, ez? Naitxa, ez? Apropos bilatzen baldin badozu, eskaintzen duzu, hau dago izkutatuta, baina hau da bilatu nahi dozuna, kontu, edoka eduki ez dakiz. Bai. Osa, beretan, Neri pintzen doz, baina joko absurdotan, en plan, hori, The Last of Us, eta igual ez toztera kusten. Bai, Bai, bueno, ez dakit justo hori dan kasua, baina holako joku normaletan. Eta zu filtro batzuk ipingita, eta gero, nahitxak endunean abertzeko neine bana topatzia, eta txatan abertzen. Bai. Pentsatzen dut hau bada espada, ez? Tapatuko da dela. Bai, honen, kasu honen, nahiko argizera zagaitzi da mentxet. Nahiko merkatxu dago zen, lehenengo joku adibidez 6 euro dire dau. Eta, bueno, ulertzeko da, ez? Aipatu duten moduen pertsona bakarrak einiko da, Miro Javerinien deitzen da garatzaile, Orange moduen ezagutzen dela uste dute interneten. Finlandiarra da lasangonek okerrezpan hauen, eta... Izenak ematen da, bai. Bai. Eta, bueno, esan behar da, Berserk mange irakurri bado zuen, gai asko jorratzen dauzenak eta oso antzeko daizela. Orduan, badakizuen duen ditu da jokue. Besterik barik, ez? Olako gomendizio bat etxiko. Neban inoz, seguru nik inoz jolastuko joku honetara, ze horren, mekanika, ez? Latzak edekoz, denbora guztizen jokua zikeratik hasi behar duzu, adibidez, honen YouTuber honen bidizioan aipatzen zan, ez? Momentu baten, badeko zulo komun bet, eta aldo zu erabaki bertatik parrure sartzi esploratzeko. Jauste zara zulo baten, ez izara urten, eta gosiek hilarte bertan garatzen zara. Orduan alako gauzatxu pilo dekoz, nekronomiko natopeu hau irakurtzen hasi eta hiletxe zarela, alako gauzek, ez? Zoratu, ez? Bai. Orduen, behin da barriro, zigortzen da biltzu, eta ikesin bidozuz mekanikak eta alakoak, ez? Aurrera hitzeko. Baina, badin etxutena, deko horren lore sakona gogorra, ez? Erakargarri dana zentsu horretan, aipatu gure izentela, ez? Jente gehiago ezagutzen da ben, edo bentsete txatetik edo Telegram taldetik inuk ekartzen da ben. Bai, zelako kuriosua. Benetan, ni zoratu izte, anabile bidizioak ikusten eta lori inguruen irakurtzen. Bueno, urrengoa nik uste dut, ez? Ja, Soulsak egitexatu nian RSG, ja, ontara pasatu. Ez ez que Soulsen kasuen, karo, da gogorra, baina aksinozko elementukaz apurbet zure ganien jausten da, ez? Erantzukizune edo zure errue da hanki izartzen badozun edo hiltzen bazeren. Hemen, alde bat, JRPG elementu horrekaz mekanikak eurek geldo hauek dizelez, eta gara ipatu gotesenak, ez? Edo zein hankasartzea etxik hiletxe zara, zuk ez da zuen pilatu bezein. Orduen gogorra da, eta ganera jokuek amaiera piloa dekoz, edo geuza oso berezi eta izkutuek enbior dozuz, lorien inguruko hainbat guzatu zagutzeko.
Orduen, argi dekot ez dutela jolastuko inoz jokunetara, baina bai ibilko nazela ikusten ez, balorien gauzak eta. Bigarrenak batez oinoko naz hartu naskori bigarrenien, baina dinoen ez oso ona da, horre estimen jokurik onenan hartien dau, jokalaritzen hartien, erabiltzaien hartien. Eta ganera, 3. joku bet garatzen da bilela irakurri dut, Miro Jaberinen hau. Orduan, RPG Makerretik sortu niko, ez? Joku berezitxu bet, eta beste gatxik urruntzen dana, bere modure, baina urruntzen dana. Eta tipo da ontati bizi da, ez? Literalki, seguramente. Suposatio baietz. Osea, nahikoa saltzen baldin badau, eta... Edukipia dako jokuek, azkenien. Ez esan gutxut, RPG Makerregaz engie gotiek, ez dago esan gure... Listo, gauza potentiak ilizkela, ez? Bai, hori da. Etxaizen sprite piloa dau, musikarik ez teko askorik, baina girotxiri, aproposa tortzela uste dut. Eta hori, landute dau, ez? Pertsona batek engi izeteko oso landute dau. Oso kuriosoa. Eta honek izan dire, gaurko saiorako ekarnea izan dut zen gauzak, baina oin falte daku, ez? Azkeneko atala, analizizen atala, ordu nahi badazuen bertara goaz. Analizia. A ver, ze karri dozu, Lander? Ze tala jolasten ibiliza? Oina ipatu duzun jokuet, justo, ez? Kasualidades. Hori esan dozu Steamen bilatzeko The Last of Us horrez da, bilatzai, subsektu behi hor dozula aparte. Eta, egiz da, ez? Azken hilabetiotan pilpilen ibian lana dala, ez? Naughty Dog taldien, zein PlayStationen, bideojokurik handizenetakoa izen da Last of Us. Berez, 2013 urtien estren esan ez, lehengo joku hau. Eta egiz da, estren esan momentutik, eta bai harin jauti bai, sekulako kritikak eta iritzize jaso bazela ez, bere gara izen. Baina lan dabe gaur egun be gure artien jarraitzen dugu. Eta, segaitxik, alde batetik dekogu HBO gaz batera ekoiztu dabeen telesaile ez da, telesaile ikaragarri hau. Bederatzi ataletan bideojoku originalan moldatutako historizioak kontatu duzku ez. Bai, Pedro Pascal eta Bella Ramsey faktorien ikaragarrizko antzespenagaz. Ez dugu engoberroa telesaiari buruz, hori ja ipatu genduen ez, Naiz Irratiko bideokluba saioan, entzune badozuen, webgunien eta ohiko plataformotan, Spotify, ebooks eta bestetan, aurkituko dozu ez, bideojokuari orokorrien zuzendutako atalau. Baina bai bestaldetik, lehen Last of Usen remake jaso dugu engitzi ez, Part 1 azpititulu egaz, 2022ko irailien estrenesan PlayStation Post kontsolan, eta martxo bukaeran ordenagailuetan, ez? Behin da barrira epatu dugu irratsaioan, orduen argi izango duzue. Ja pase dire, ez? Ize bilabete, eta berregitien jokatzeko aukera izan dugunez, behin ordenagailuetan estreneta, una proposa da bere historizoak eta pertsonaize zirraragarrizetan murgiltzeko, ezta? Remake honetan ikusko du Part 1 remake honetan? Da, berez, The Last of Us Part 2 baliabideek eta elementuek erabiltzen dauzen berregiti, ez? Berez joku estrenesan PlayStation 4ko Part 2 hau, eta gero PlayStation Postien beste, apurute hobekuntza batzuk jasan bazen, eta hortik abiatute sortu dabe Part 1, Part 1 hause, ezta? Alan dabe, benetan fidela da, ez? Jatorrizko bideojokuarekiko, bertan ikusitakoak zainjut eta eraberritxute dauz, hainbat elementutxu barri sartun dabez berez, baina historize eta oinarrizko mekanika danak mantentzen dabez. Historizoa ezagutzen ez dozuen txat, ez? Gitsi zengo zari, baina bat-ematen goga da hortik. Da, gitsi gora bera zombizen historizo bat, ez? Bere zitasunekaz eta, lore edo, ez? Testu inguru egaz. Berton ezagutuko dugu Cordyceps deitzen den parasito edo onjo bat. Hau munduen eta temperaturiek gora inge, parasito hau edatuen ja, eta jaztxo bakarrik animaliz txikizeri edo eragitzen, ezta? Gizakizeri eragitzen hasiako. Eta honen ondorioz, clicker deitzen dizen zombi moduko batzuk ikusten hasten da gizadize ez. Eta horren ondorioz mundu ez zuntxitu itzen da. Kasu honetan, jokuen kasuen estatu batuetako egoeri bakarrik ezagutzen dugu. Eta bertan, bi protagonista dekoguz, alde batetik Joel, hau da kontroleko dugun gizon heldue.
Eta beragaz batera biliko da, Eli deitzen dan neska gaztia ez, neska gazte berezize, zebera da ezagutzen den pertsona bakarra, bueno, iskutu ondara jo jokuen ez, baina ba, immunidade dekona, virus honek, parazito honek, ba, eraginik etxona haitzen, ez? Orduen, bi protagonista honen bidaizea izango da, ba, neska honen egoera berezizik abiatute, ia albadan lortu ba, sendagairik edo moduren batez, Cordyceps hau geratzeko edo gizakizek sendatzeko, ezta? Ba, hori zen da abia puntu nagusi ze, ize estatu batu osoetatik, ba, bueno, ez? Estatu batu osoak zeharkatzen dabe zen bide bat hasiko dabe. Firefly deitzen dizen, ba, bueno, terrorista batzun moduen aurkezten dabe ez, baina Resistentzia, ez? Resistentzia hori taldie, eta ba, horre bilatzen hasi berko gara, ba, bueno, sendagai hau bilatzeko asmoaz, ez? Nahiko mundu sakona eta landue da, ba, horre hainbat fakzio dauz, aipatu dugun Firefly honek, gero Fedra deitzen dan ez, gobernu barri izango sana, ba, bueno, azkenean nahiko autoritarizoak, olako ba, kuarentena, zona, tangunitan bizitzen dire, ba, bueno, bertako herri moduen ez, gizakizekaz, da horrek, ba, bueno, azken finien, gidatu kontroletzen da bez, eta honen kontra da bizitzen Firefly honek, eta gara parte ja, irizetik kanpo, kuarentena gune honetatik kanpo bizi dizen, ba, gizakizeko guz, bai herri txikitsuetan, edo eskuteta, lako, ba, bueno, apuretanetarik ez, edozen lekuten, bizirauten dabe, ba, Cordycepsak arrapeda bezan, kliker edo zombi honen oneri aurre eitzen, ezta? Zuk, Damian, ez dakit, ibili bazaren, apurtxu bet uste bai, ez da, jokuen? Jokoan egisa esan onjokan esen izan dut asko jokatu, baina, bueno, pixkat ibili naiz, batez be Steam Deckian. Eta, bueno, seria bentsat oso, ez, serian oso bidetik doia. Bai, hori da. Eta pentsatzen da joko guztia, ez, doiala gutxo gara bidetik. Bai, azkenien, ba, hori ez da. Pasatu dozula, ez dakit, hobeto esango zu, baina... Bai, egiz da, telesaio oso fidela dela, orokorrien ez, ba, histori zen ondo duan, gidoi zen ondo duan. Eta gero, ba, dauzela detaietxu batzuk, segurenik histori zebera eta personaizeko hobetu itzen da bezenak ez, baina, karo, joku da hau, jokagarritasun ziklo bat daroa, oso simple izen arren, eta hori telesaiek berak, ba, ezin deu mantendu, ez, bestela, ba, gogatxute hilko ginen, ez da besterik. Baina, ala eta be, nik uste dut, oso ondo dagoela inda, ez, eta zentzu hortan, fidela izatea, oso ondo funtzionatu daben produktu bati, zuk esan dozun bezala, gutxieneko adaptazio bat, ez, emonda, ez izateko, osea, benetan funtzionatu izateko, baina hori ba eskertzekoa da. Eta nik uste horregaiti funtzionatu dela inondi batian. Eta gero, komentatu behar da, zombien beste seriekin alderatuta eta nahiko ondo presentatzen dela, batez be Cordyceps honen asuntua, ez? Emoten dago, beste kasuetan izaten dara baino, oraindik eta txarragoa. Eta gero betiko bezala, pixkate superviventziara begira egiten da, ez? Jolastu. Hau da, ez da inbeste, zombietan zentratuta, ez da tiruen joku bat izatez, baizik eta da superviventzia joku bat, ez? Biziraupen joku bat. Eta horre benetzate betitoke hobe bat emoten dutza. Bai. Hori da, ez da, azkenien, zutin esun, akzinoa badau, tiroakoa dauz, baina ez dire protagonistak, berez, jokagarretasun zikloa izango zen, ba, gune oso linealak esploratzen ibilko gara, eta hortik aurrera haitzen, ez? Ba, PlayStationen joku sinematikoena dala, esango dugu The Last of Us entzu horretan. Ezik gara askorik alden du bide nagusitzik, batzutan bai ibilko gara, ba, igual, itxitze dauen ateren bat zabaltzen, gure labanak erabilitz eta horrek, bueno, ja apurtute, edo igual puzzle simple txurin baten beste guneren bat esploriko dugu, eta bertan, honek emiatute, ba, baliabide desberdin lortuko dugu, edo igual alako sekraturen bat, ez, ba, bilduma gain moduen erabiltzen da sekraturen bat. Gero, aipatu dugu moduen, puzzle simpleren bat edo beste egongo da, oso simplik izaten dire, igual askotan, ba, Joelek igeri aldeuen, baina helik ez, eta orduan bera, badibidez, ba, putxuren batetik edo errekaren batetik eruteko alako pale bat edo biatu biherko dugu, alako gusatzuk, ez? Ez da goten egiz izan pasakontasun handirik puzzle honetan, adibidez, Naughty Dogen beste saga ezagunien, Uncharteden, be puzzle simplik ikusten dugu, baina hemen bai
hartzen da benetako puzzle kutsue, ez? Hemen da Last of Usen berez kokaleko apurut explore eta listo, goza bilatzi da eta aurrera ingo dugu, ez? Ez dago besterik. Azkenean da hori zuk esan duzuna, cinematografikoagoa, ez? Eta bestia igual jokora bideratuta. Osa, itzakia gehiago ekileke jokoa sartzeko, baina netzat honek punto hon bat emoten dutza, Ez aspertzekoa, joku labur bat egin, baina ona. Ez dakit. Bai, bez ez da horren laburre, bez, espero nibana baina lusutxo behin jate Last of Us. Zenbat eron dutzu, zuri? Oin ez dakit esaten, baina 10 ordutik gora errez gehiago. Ba, ez, holako zoz, 15 bat entzatzen da. Hori da, holako zoz. Bueno, gaur egun nahiko laburra da, ez? Eta gainera lineala izan da. Bai, hori bai. Eta hori eskertzen da, nire ustez. Azkenean mundu irekia bai, baina, bueno, joko lineal batzuk, historia askorekin eta hori, geratzeko behar barik, eskertzeko izaten da. Eta horako kasu batean, eta alata bezuk esan dozuna, 10 ordutik gora. Bai. Bueno, ez dago gaizki. Ez dago, zinditzako bentset iraupena proposa zentsu horretan. Eta gero, aipatu dugun, azkenien, puzzle ikiko dugu, esplorazioa apurtxu bet, eta baitze, tiroketak, bai gizak izen, eta bai kliker edo monstruonen kontra, eta isilpeko une batzuk, ez da isilpin ibiltzeko une batzuk, hori, ez da azkenien eskutetan ibilko gara, batez be, antzarte den moduen, ez da izango derrigorra isilpin ibiltzia, alko gara paseu tiroketetara une honetan, baina, klaro, zer da garrantzitsuena, gure baliabideek gordetzi edo mantetzi, ez? Munizioa oso mugatu da, sendatzeko eta alako elementuek oso mugatu dire, orduen, gure esku dau, ez? Eltzerakoan jakune bateran unetzaiz dauzen, isilpin ibiltzie eta honek alik eta modu eraginkorrenien hiltzi edo akatzi, ez da? Hori, epatu dutena, batez be, gizak izin aurka bilko gara, eta baita zombizen kontra, ez? Borroka honek oso geldoak izaten dire, oso realistak, adibidez, armien tiro eitzeko zelan rekarga behar dugun, honen, Joelen apuntetako modue ez da izango shooter bat, esan dugun moduen, tiro bakoitzak konteitzen dugu, eta ondo apunte beharko dugu, eta gainezka etzen dabe borroka honek, ze beti joko guz galtzekoak, ez? Ez pagabizen kontu handizegaz, eskutetan, ez, koberturatan kontu zibiltzen, eta gure inguruek kontroletan, seguruenik hilengo gaitxue, eta azkenean ez da epatu dutena, munizioa zaintxie eta tiroa kalkulatxie, derrigorrezkoa da. Hau galtzen dugu momentuen, ukabilkadak hasiko gara, edo igual lortu dugun balako bateren bategaz, edo gurrezko zatiren bategaz, kolpeka, ez? Baina horre direia normalien desesperazio momentuek eta besterik ez da nien geratzen, ez da? Eta gaizki irtetzen bero ondo, normalien. Zenbat pertsona dauzen arabera, ez da? Horrek mugatuko duzku, bakar bat geratzen bada, balko gara gunkorrikan eta golpe pare baten, baina igual bi badauzen eta bat atzetik eskopetik azpadekugun, agur benur. Zer gertatzen da? Agur benur gertatzen bada? Listo, hilengo eskude, eta bai epatu behar dut, hiltzen dutxuen momentuen, denbora kargak oso harinduazela, antxarte den bebarreine egertzen deban, eta pila eskartzen da, ze badauz, une batzuk, nun, ez dugu hartungo bide zuzenena edo, eta pein da barrero hilda hilbilko gara. Orduan eskartzen da, ez? Checkpoint hori nahi hortxe borroka ziketan geratuko da, eta kargi ebe oso askarra izango da. Baina azkenien honena izilka biltzi izango da. Ze ezingo dugu zetxaidan akolanak atu, ez? Adibidez, klikerrik garatuenak edo arriskutsuenak kolpeka, ezingo dugu kolpeka hil, tiroka bakarrik, orduen kontu zibirko da kasu batzetan, eta egune oro kontroletan, ez? Zemen mototako txarra dauzen gunietan, borroka gunietan, eta hori vigiletan, ez? Esan dugun, ez da, baliabideek kontroletia honek kudeatxie, ez? Lortxie, hori izango da jokuen, azkenean, alorrik garrantzitsuena, ez? Adibidez, alkola, lehergaizek, ez da baliabide mota askorik, baina gero honek erabilitze, artisautza krafteo sistema oso oinarrizko bategaz, adibidez, osasun kitak edo aiztoak, bombak, alako gauzat ezberdinek sortzen jungo gara. Eta buru eta aipatu gendu moduen pasadan hastien zeldagaz, ez? Nahiko krafteo simple txomoten dutxu eta nik uste hori dala honena. Ez da gizemat elementu gero beste dozenaka geuza sortzeko, ez? Dekozuz, gauzakitzi batzuk, horrek bilatu bierko dozuz, hortarako esploretan ebilko zara, eta gero sortzeko gauzak be nahiko mugatu dira eta parte
ezin dozuz gure beste sortu, ba, igual osasunkiteke 3, bombak beste 3, ez? Orduen beti ikiko duzu muga hori, ezta? Eta ezingo zera ibili nahi duzun beste gaztetan edo erabiltzen. Osa, dana baliabideak kudeatu behar dituzu topera. Bai, hori da nik uste dut jokuko ardatza eta peinta barrio egiten ibilko garena, ezta? Osea, ez dugu tiro bat zagutu gureko, beti ibilko gara kontuz, segero badakigu balak topetie edo osasunkit hori sortzie, bastala izango horren arrasa. Badago momenturen batean borroka bat egin beharrean dialogoakin ero hitz eginez konpontzeko aukerarik. Ez, endiak ez dela bentzet, ez da Oso idatzita dago, ez? Nola izan behar dan. Bai. Eta bueno, azken finen zentxudeko, ez, historia aldetik, ze mundu oso gogorra The Last of Us-ekoa, eta gure protagonistia Joel berabe ja gogortute dago, ez? Ez teko inor parkatzeko asmorik, bat ez betiro etxen badotzen, orduan, ba hori jokagartasuna erutie normala dala usteot. Oso ona. Gero, baliabideetaz aparte, ez da ipatu dugu artisautza aldetik gauzak sortzekoa, baina gure armatek hobetzeko balako tornoiuek eta erremintak batuko dugu, ez? Armategi aldetik denetara ikiko dugu, pistolak, eskopetak, rifliek, arkue, eta honek hobetzeko aukerikiko dugu, ez? Da apurbet, Tomb Raider, zu jolastu duzuzela Damien, Tomb Raider, Bai. Ba oso antzeko sistemie da, ez? Ba igual, harina aurrekargetako, kargadora sortuko dugu. Edo tiro etxerakoan, miri ez da horren beste mobiduko, alako gusatxuek, ez? Baina eskertzen dizenak, eta amaieratik, azikeratik bukaerara nabari dizenak, ez da? Bai, progresio sensazio bat emoten dotza, ez? Oso interesgarria eta gainera nahi dozu, ez? Aurrera jarraitzea, hori dan hobetzeko azkenean zure biziraupen gaitasunak eta egoera hobetzeko. Hori da, ganera, armak bestetikoki aldatzen doaz, orduan beti dikozu ez, hori jarraipen progresio, sentipen hori beti dikozu hor. Eta amaitzeko, hobetu halko dugun hasino bizide da Joel bera, horretarako pilula batzuk batzen joango zara, eta, bueno, emoten dutxu, osasun gehiago ekitzeko aukerie, igual tirokatzerakoan zehatza hau izetekoa, edo adibidez, lehen aipatu dut, ez da, kliker batzuk ezin dizela hil armakaz, horiek labanakaz hiltzeko aukeri paragetzen dutxu, Egizan ez da sekaraturik ez, behin jokue azterakoan menu hori dekozu hobetzeko, eta ez da besterik, badakizu zer egongo da zer lortu lehiken azikeratik. Osea, que hori da doping. Doping, bai, guztiz. Bai, holako pilula pote erraldoiek topetan sortik, eta bai, topera sartzen da bide gure Joel. Ez da bromarik. Ez da bromarik. Gero bukatzeko, badeko lako detektibe ikusmen, ez? Batmanetik beti bista detektibe ditzatzen hori. Modu bat, ez? Baina kasu honetan, eitzen dabena Joelek da soinuek entzun, ez? Segaitxik klikerrak holantza eitzen dabe, deki holako, ez? Ekolokalizazio moduko bat. Eta, bueno, hortik abiatute, basu gauza barrein eitzen duzu, bizilik eratzen zara, geldi, eta inguruko gauzak entzuteko aukeri dekozu, ez? Da, gitxi gora bera, etxaizek edo nundauzen jakitzekoa, edo gauzaren garrantzuren bat. Eta, bueno, neko txukun dago, ez? Beti modu zuten txino hori, geldi egon berzarela, eta inguruek begitzuten, eta askotan pasetan da, ez? Zauze, ate baten edo horre jarritxe, atzien zer dauen jakin gurien, eta atxetik nonok arrapeti eta loko guzak, ez? Orduan, tentzino maila hori egoten dago, bai. Bai, ez gogoa daukat, pixkat gurra moteko honi, gainera ez da oso luzea, ez? Esaten ginoena, nahiko luzea, baina ez... Jolazteko modukoa. Erlatiboki, bai, oso egingarria. A ber, oin dokakin eta aukera. Hori da. Eta bukatzeko, aipatu dugune, ez? Jokagarretasune oso desentieko, ganaro askoa, divertigarretze da, baina benetako mamitze da historizoan, eta batez be, pertsonaitzen arteko harreman horretan, ez? Bai Joel eta Eli protagonistak, baina bai gure bidea izen ezagutuko dugu zen pertsonak, ez? Eureke, nola, zelan, harreman hori zelan lantzen daben, bat abesti egazlako bizi modu betar horien, ez? Apokalipsi honetan. Eta hori azken finien jokuko indargunerik handizena, zalantzari parik. Eta zer izina be, eta desaien abe bardin izagonek, ez? Horregatxikin da horren arrakastatxue. Modu batien The Walking Deadek, ez? Lehenengo denboraldi horretan eukitzen man kutsu hori, hori zera The Last of Us dekona. Eta zuk, Lander, zuk ikusitak gero seria jolastu dozula, ez? Hain denbora gutxian. Bai. Ala, jostagarrien jatzu?
Osea, oso sinematikoa da, azkenean historia berdina bizitzen ibiliza. Bai, bai. Ala eta be merezi izan du, ez? Bai, nik uste baietz, joku oso geldoa dela esan behar da, hori, hasi geretik epatu dugun, ez da suter bat. Orduen, nire bai guzti bat, ez? Lasai hartzeko jokuek eta hori baliabidiek kudeatziena, oso simpli izen arren beti mote etxu, ez? Satisfakzio edo gozamen hori, ez da, esploratzen ibizarela, gozak ondo itzen ibizarenan sentipen horrek. Hori guztitzeate, eta Last of Usek hori ondo betetan dugu. Eta gero, azkenien ikustie telesaile horretako benetako bertxina, edo bentsat, remakea zelakoa da zelan zan benetan, horretarako gogoak bekuitaz, eta eskertu dutez, bat abestien atzitik ikustie. Eta gero arazoak, hasieran egon ziren arazoen inguruan PC-an eta hori, ikusi duzu hobekuntzarik, egon da partxerik konpondu da bena, ero oraindik etxeko lanak egin gare. Esan behar du bai, eta hasikeran lehenengo partzitan eta dabakizitan, nahiko ondo biltziaten jokue, baina azkenengotan bai nabaritu talde batetik grafikoki hobeto dauela, ze Digital Foundryk eta ikusten bien, ez? Adibidez, testura batzuk eta medion jarritze ez direlando ikusten. Horrek zuzendu da bez, bai aldi berien errendimendue bai nabarido eta purret eskazaue dela. Orduen, ondino bide luzideko, onde biltzeko, ez badeko oso ordenagailu potente bat astu joku honetaz. Igual Steam Deckan ez dakitzo prograzken alditzen ez lan nabilen, baina hori, badin etxuet. Nahiko lan traketzen da bezentzu honetan, hanera nik uste kritika merezi da zela, ez? Hasieratik egon ziren saltzen bertxino nahi zengo zala, eta bar, eta ez da be probeu edo ez da be zainju bierda moduen. Bai, hanka sartzea izan da, ez? Bai. Antxarte horren ondo irten baldin bazan, ez? Segaitik ez da irten hau behintzat horren beste, ondo. Bai, zalantzari parik, eta harritzeko da, ez? PlayStationeko orokorrien euren portak PC-koak asko zainju da, ez? Baten bat egon da, ez? Igual azikera traketxauki da bena, edo arazoakaz, baina gero zuzendu da, ez? Konpontu da, ez? Eta The Last of Us egaz, enabil hori ikusten. Osa, bai, adabaki partxe pilloa da bezala ataten, behin da barriro, baina ez da beretan lortzen, ez? Zuzentzi jokuko benetako arazoak. Eta ia, pena bada, ze PlayStationeko jokurik handizenetakoa izen da... Bai. Bai, ez, salmentak eta ikusi beharko dien nola joan jakuen, ez? Ikusteko animauko dien bigarren satia ateratzea eta hori. Nik uste bai, oin gitxi entzun izan dugu PlayStation aldetik kriston salmentak egon dizela ordenagailuen jokutanak ez, bakarete Last of Us egaz. Eta, bai, euren asmoa jaraitzi da, osake, nik uste dut The Last of Us part bi hau ikusko dugule, bat ez be, azkenien motor grafiko barrine partekatu eta portietik ez da izango horren komplikau, espero dut. Ez, baina, gero ikusten dugu, zer gertatzen da. Hori da. Aber asmatzen da ben. Espero dut, ze bigarren atzako kriston gogoa dekotez. Oinik lehenguan dako baita, lande, zuri esker. Bueno, uste iritsi gala gaurko bukaerara, eta ez dakit honekin bentzan eraldetik, eskerrik asko entzuten amazaten guztiei, eta, bueno, urrengora arte, agur. Hori zida, urrengora arte, onde bili.